Partua oraintxe bertan hasiko da, sakea gorrientzat, Pampi Ladutxek atera du. Aurreneko tantoa erori da. Oso pilota zaila bueltatu du Ladiz Galartzak oso atzetik. Hor da bere ezker indartsua. Gauzak konpondu ditu oraingoz. Behin eta berriz Tolosaren ezkeraren bila Ladiz Galartza. Orain pelota ietsi. Martin Alustizaren aukera. Iaia reboteraino, baina bueltatu Amezketarrak. Txokoan gelditu. Saldu egin du bere burua Martin Alustizak. Tanto luzea dijoakigu partiduaren bigarren hau. Bat eta huts markagailuan Ladutx eta Tolosa irabazten. Gora joan zaio pilota Pampi Ladutxi. Partiduan zehar aurreneko berdinketa. Eta hortxe da berriz ere Martin Alustiza. Ondo erantzun du Tolosak. Oso atzera eskuinez Barabartarrak. Oraingoz konpondu ditu Tolosak. Ezkerraren bila Galartza pelota bilduz. Pilota zaila. Atera du ahal izan duen bezala Josean Tolosak. Indartsu eskuinez oso atzera. Airen erantzungo du Josean Tolosak. Sotamano ongi gainera. Huts egin du. Erori egin zaio pelota Martin Alustizari. Sakea atera duena Pampi Ladutx. Motzagoa oraingoan, ondo erantzun Galartzak. Aukera Tolosarentzat. Gozatu behar bezala eta programa handiegirik gabe bueltatu. Gantxo polita. Eta kantoa. 300 sarrera edo. Banatua komentzituen Pampi Ladutxek bere lagunen artean. Pampi atera du sakea. Luze ezker horman hiltzera.
eta Ladis Galartzak eraman ezin. Pampi, sakatzaile handia zinen, oso goian jotzen zenuen pilota, luze atera eta pisu handia hartzen zuen. Bai. Sakatzen nuen da beso gain, bizten da, eta pilota emaiten nuen saiatzen itzen zazpi inguruan sartzea. Eta nola gainetik sakatua zen, bote gerotik, hartzen zuen aire, nahiz eta pelota motelak izan, hartzen zuen sekulako indarra eta alturare bai. Eta altxatzeko eta kentzeko handik, nahiz eta Galartza izan, lana zituen, eta gero gu sartzeko edo Josean berriz jotzeko, eta elkarra hitz egin. Joseanek bazakien hartuko nuen, utziko nuen, edo ongi bazen ere usten alnuen ederra, netzat ere ederra zen denek uste nuen hartuko nuela, eta hori bertzuen utzi, eta sekulako haremanak badintuen. Konexio ona izan zenuten. Bai. Bueno, jarrai dezagun partida ikusten, Jositxo Lizartza esatari. Ongi atera du ezkerrez, jota komplikatu zamar hori, Josean Tolosak, Martina Luzetzak atzeratu nahian. Ikusten duzuenez, aurrelariak zai, noiz geldi diteken pelota egoki samar bat. Eurak ere jokoan sartzeko. Tolosarentzat lana. Azpiterritik ederki. Galartzak menderatu xe dauka orain Tolosa. Atzera berriz ere Baraibarko atzelariak. Alustiza laguntzen. Erori egin zaio. Ermebilida Pampila du. Saldu egin du bere buru Alustiza berriz ere. Baina oraingoz bere okerra konpondu. Sartu da jokoan Pampi. Eta berriz ere atzelariak, baina hor da bere jokoa erakutsi nahian Lapurtarra. Azkaingoak erakutsi diguna eta bolea horren bitartez 5. tantoa gorrientzat. Begira dezaiogun, berriz ere jokoan baitira lau pilotariak. Oso atzera Tolosak, iaia rebotetik bueltatu egin du Ladis Galartzak, harrigarria. Ernebilida Alustiza zabaletik jasotzeko. Gauza konpondu ditu oraingoz. Galartza 3. oso gaizki zeuden. Josean Tolosaren pilotaka da horren ondorez, baina konpondu ditu ala ere, konpondu dituzte Martinek eta Ladisek. Markagailuan bitartean gogora dezagun 5-1, gorriak aurretik, hau da Ladutz eta Tolosa. Zailak dira bai atzelari batentzat eta baita bestearentzat ere. Orain menderatu xamarra dirudina Josean Tolosa da. Atzerago jartzen du pilota orain Galartzak. Baina oso indartsu. Ageri da Amezketarra orain arte. Martin Alustiza segurako horrelariak atzera. Zazpiter diraino. Tolosarentzat aukera, lanak zeuden hor, korputza ezkerparetaren kontra jarrita, ala ere
Irtenbide polita eman dio komplikazio horri Josean Tolosak. Aukera Martin Alustizarentzat. Atzera, aurrean ez du ezertxo ere jakin nahi, oraingoz segurakoak. Pilota zaila da eta ez du bueltatu Pampi Ladutxek. Aukera hori aprobetxatu du Tolosa, baina orain komplikazio Pampirentzat. Ezkerrez entregatu besterik ez. Atzera Martinek. Ezkerrarekin lanak, baina sartu egingo da pilota hori. Jaso Ladutxek. Atzera Ladisek, ezkerparetak zertxo baiz frenatu. Ezkerrez ongi Tolosa, indartsu ari da oso ongi amezketakoa. Ez jotzerakoan bakarrik, baizik eta baita defenditzea tokatzen zaionean ere. Ezker dotorea, Galartzarena. Ailegatu eginda. Zabalera, Zabalegira. Kanpora joan baita, ezkerka da hori. Pampi defenditu beharrean orain. Galartzak atzera, ongi gozatu ala ere hor da pilota zazpiterdian, ongi bildu Tolosak. Ezkerraldean da pilota hori, oso ongi ateratu ezkerrez. Amezketarrak. Pilota Ietzi Ladisek. Hortxe da aukera Tolosarentzat. Josean Tolosak pilotaka da indartsua. Begira, tanto honi merezi du eta gero Pampik bien tartera indarrean jotako gantxoa. Pampi, hori zen duten zuek. Batak eman eta besteak bukatu. Joseanekin hori ginuen da gaina sartzen banitzen bera gaizki zagonean etzen hori gue jokua. Gue jokua zen azteko neria zen aprobetxatu Joseanen joa. Eta orduan joan behar nuen bilat. Eta orduan finala dire, ez dira partido normal batian bezala sartzen, baina araike finala kontuan hartu eta gero ere sartzen ginen, baina finala jokatu eta naiz ongi jokatu nahi duzu irabazi. Nola naizka sartu, baina Joseanekin urte guztian ere, eta hainiz pilotariekin, batez ere Joseanekin, baginakien noiz beginuen sartu edo eutzi eta harreman handia bai. Jarrai dezagun partida ikusten. Galartzarentzat lana orain, ezkerreratua pilota, ala ere ongi, ederki atera du. Josean Tolosak. Galartzarentzat aukera orain, dominatzera igarotzeko aukera. Erdian, hankak ongi jarri eta ongi bueltatu Tolosaek. Tolosa lehenak, esan beharko du. Beste bi anaia ere bai baititu profesionaletan aritzen direnak. Tolosa bigarrena eta Tolosa hirugarrena. Pilota arrimatua eta ez du asmatu Galartza. Pilota Pilota arrimatua, atera egin du ezkerrez Tolosak. Ezkerrarentzat lana berriz ere. Martin Alustizak intentzia handi Zabal aldera. Pampik bueltatu, atzera orain Martinek. Ez du gozatu, Galartza hirugarrenak. Tanto luzea doakigu. Orain
oraingo hau, 10-2 markagailuan, 10 Ladutxek eta Tolosak, 2 Alustizak eta Galartzak. Pilota zaila, ongi, oso ongi, atera du, segurako aurrelariak. Huts egin, ies egin dio. Sakea dakizuen bezala Pampi Ladutxeri dagokio eta hementxeta Azkaingoa. Markagailuan 11-2 gogora dezagun berriz ere. Sake zaila zen eta bueltatu Galartzak. Oso meritu handiko errestoa. Gaizki ezpanago Ladutxek tanto bakar bat egin du orain artean sakearekin. Laugarrena, 4-1 jarri dira momentu hartan. Eta benetan sake zaila zen bueltatzeko. Pilota hau bezalaxe oso zaila, baina oso ederki atera du ezker pareta ondorretatik Galartzak. Hor da Pampi, komplikazioak orain beretzat. Txapara joan zaio. Sartu nahiean, hortze bilen aspalditxoan. Martin Alustiza, sakea ateratzeko laizterkaldi txiki horretan. Zaila da, ongi voltatu du, Tolosak. Galartzak atzera, jotzea berak uste baino aurra esiago gelditu zaio Ladizi. Galartza zazpigarren kuadrotik, eskuinez. Tolosa indartsu, atzera. Txapelak aipatu ditugu lehen maizenak, 4 ditu konsegituak, binakako txapelketa honetan. Aranazko, Petrizeneko bordako mutilak. Galartza ezkerrez. Gora ezagun partidu hau hasiera batetan aurreko ostiralean jokatzeko zela. Eta eskuko mina adierazi zuenez, astebete atzeratu zela eskuko mina Galartzak adierazi zuen. Ezkerrekoa ez zitzaiola ongi gelditu semifinalaren bigarren partidua jokatu ondoren. Txapelketa honetarako hasi aurretik mundu guztiak batzuen favorito bat, Retegi bigarrenak eta Etxe Nagusiak osatutako bikotea. Eta, bueno, nolabait esan diteke Bengoetxa hirugarrenak eta Maizek utzi dituztela kalean, Retegi bigarrena eta Etxe Nagusia. Bueno, partio negozi inoan Bitorin, da, bueno, gero uste dugu izan jola suerte pixkeat, Iruñen Galartzak suspenditzea ez. Adaltza baten jogatu zuen, da gutzako partidue, errexiago ditu zen, azabet jogatzekin. Goen galtze jogatu balo oso zail izango zen gutzat, baina suspendituen zuen, da han suerte handi izan du inongo. Suertea eta jokoa ere, jokatu gabe ez da partidurik irabazten. Alustizan ezat aukera, biterdian, pilota moztu, ongi altxa Pampi. Kanpora joan zaio. Esan dezagun, binakako finala dela, Uano eta pilota lekuan eta leporaino beteta dagoela frontoia. 12-3 markagailuan, Ladutx eta Tolosa aurretik, 22 pilota zaila Galartzarentzat. Ezkerrez ongi bueltatu. Berriz ere atzera, errespetoko eta kargako pilota da hau. Gainera atze hortatik ez dago milagrorik egiteko modurik. Gantxoan sartu da, pilota aukeran gelditu zaio ala ere Tolosari. Bosgarren kuadrotik, Galartza, ezker paretak frenatu du zertxo bait, bere pilotaka da.
Pilotak da ederra da. Ederra izan da azkeneko hori. Oso seguru ikusten dut ala ere Tolosa. Atzera Galartzak. Arrimatu ez, baino bai oso atzera. Zortzi terdi hortatik ederki eskuinez Tolosa. Erdi utz Pampik. Tanto izan ziteken ernebili da Alustiza. Lan Alustiza bentzat orain. Txokoan utzi eta iritsi eginda. Iritsi eginda Ladiz. Hanka bikainak erakutsi ditu Baraibartarra. Txaloak, jendeak, naiz eta tantoa ez amaitu. Aurreko horretan ederki estali dio Txokoa Galartzak Alustizari. Alustizak Zabala. Zabala alde hori bete beharra zeukan. Eta oso ongi utzi baldin badu txapagainan Ladutxek hala ere. Galartza iritsi eta harrapatu. Bareago gauzak orain. Oiko txapa. Gaur Aredioa. Ez dugu etxai esango, baina bai kontrario, Aredioa. Ezkerrez ongi bueltatu Tolosaek. Errespetoko pilotak agertu diren guztiak orain artean, ez dago floritura undiegirik egiteko modurik hoiekin aurrean. Pelotak bastante fuerteak ematzen du, da hoiekin indarren jobarra dago pelota egin. Asko tiatzen du gaina eta pelotak fuerteak ematzen du diela. Begira, tanto honek erakusten du, Pampiren jokoa lehen da bizi bien tartera bizi moztu, gero gantxoa, eta azkenik Alustiza bere lekutik atera eta gero Aurra harapatuzkio jotzen dunak, milotek... boleaz bukatu, Pampi. Eguain konturatzen naiz, hainbeste pilota utzirik Josean. Baina, finalak hori du. Baina orduko pilotak ere oso desberdinak gaitziren, eta hor, Bengoetxea hirugarrenak eta Jose Lizartzak aipatu berri dute. Pilota serioak zirela, eta horiekin lautik eta lauterditik eta airez aritzerik etzegoen, zezentiki bat ziren, pilota horiek heldu zirela ikan, eta sartu bertzien, baina ongi ez da berriz ramer banu finala horiek, hortako dire, eta nik finala tiraztia gainan lemizikoa zen, eta finala niretzat, eta aita hor, familia guztiak hor, nahi nuen irazi, eta nola nahizka, urte guztien zuk eta ezautu nahuzu, sartzen nitzen alde posturioa guzitan, hor finala zen, eta orduan pixkoat urduri bizara, eta guaino hartzen naiz, Joseanek asko pilota joden zuela ikan, eta hor ikusten nuela ikan Josean behar zuela tantua bukatu, zerbait indu, eta hor tanto poli bat indut, bai. Alde handiarekin doa aurretik, bikote gorria, baina partida luzea geratzen zaio horrekin. Bueltatu egin du ezkerrez Ladizek. Orain bai, ederki galtzatu Alustizak. Zabalean egin dezake pote, sartu eginda. Gora. Tolosaren ezkerka da. Tanto berri bat jokoan da, utzi zaituztegunetik, baina markagailua bere hortan da. 5 eta 13, 5 Alustizak eta Galartzak, 13 Pampik eta Tolosak. Pampik txapagainera pilota ietzi. Ederki altza Martin Alustizak. Indartzu oso atzera. Tolosak eta rebote baino lehen ezkerra sartu bai, baina ia ezinezkoa zen hori bueltatzea. Hor da Pampi Ladutz, azkaingo aurrelaria. Bi paretekoa efektu handiarekin markatu Martin Alustizak eta tanto dotorea. Bai polita. 6-14 eta sake berri batekin Alustizak eta tantoa. 7-14 markagailuan. Izan diteke tanto hau ere, tantoa. Nik uste Alustitza momentu honetan sakalarik hobena Alustitza dela. Gero bere garakia sakatzen du, baina nik uste honek sakatzen dula.
Esan dezagun beraz, onena dugula Martin Alustiza. Airen erantzun dut orain Pampik. 8-14 markagailuan. Motz samar gelditu zaio, baina konpondu du hasierako okerra Galartzak, atzera Tolosak. Orain enkarguak bueltatzen Galartza hirugarrena. Tolosarentzat. Ez du gozatu, ala ere hor da pilota, 8-9 kuadroan. Bai polita, Barraibertoaren ezkerra eta tanto. Ez, hogeita bi txendena bukatzen da partidue, da horre bitartean gauza asko pasatzen die. Da partidu honetan, baina gane bolta matea badau, Sake zorrotza zen, baina ongi erantzun du, ongi errestatu du Tolosak. Behar bada behar bezala aprobetxatu ondoren Galartzak. Pilota zaila bueltatu berriz ere. Ladisek eta Txapapera. Txapapera erori zaio pilota. Azkaingo aurrelariari. Tanto berri bat dugu jokoan. Eta egia esan, jendea pildurra baldin bazuen ere orain artean tekniko honen eta besteen lana nabari da eta ez da inungo ezetasunik ageri anoetan. Pilota zaila bueltatu du Tolosak, aukera Alustizarentzat. Luze moztu du Ernebili da Pampi bueltatzeko. Markagailuan 10 eta 14, 10 sakeak, Alustizak eta Galartzak. Tolosa sartuko da eskuinez. Atzelariak ari dira lanean. Lan ederra egiten gara etxinera. Estatu beharra dago behin eta berriz. Tolosa 6. kuadroan. Ezker paretzak hartxo bait frenatu, bere pilotaka da. Zabalera ies egin dio pilota Galartzari, ala ere harrapatu egin du Pampik. Pilota zaila zen. Markagailuan 11 eta 14, 11 sakeak. Martin Alustizak eta Galartzak. Ezkerrez 9. kuadroan. Tolosak bueltatu. Atzeratu beharra Pampik. Aire golea Alustizak, aukera berriz ere segurako aurrelariarentzat. Atzera indartsu, oso atzera. Eta 9 terriditik, bueltatu guiztu-guiztuan. Ezkerrez, airez ongi defenditu, oso ongi. Dominatzera pasada aire horren bitartez Pampila dut. Altxa eta konpondu oraingoz Alustizak. Bueltatu pilota zaila Galartzak. Zaila da, heldu egin beharko Galartzak ondo heldu dio.
Hortxe da Tolosa indartsu atzera, aprobetxatu. Iaia errebotetik ezkerrez bueltatu pilota, oso zaila zen. Altxa Martinek, aire Pampik, hanka bikainak, Alustizak. Bai, ederki moztu duela intentzia handiarekin Galartzak. Atzera segurakoak. Ezkerrez bederatzigarren kuadroan eta bueltatu Jaun Andreak, Josean Tolosak. Kanto ederra doakigu, 14 dituzte gorriek, 11 urdinek. Pilota jetzi Pampik, oso ederki jaso ezkerrez Alustizak. Hortxe du aukera Tolosak. Aztera. Gantxoa. Erne Zabalean Martin Alustiza. Indarrak ere ez dira partiduaren haserakoak. Partidu hasi denetik ordu eta 9 minutu baititugu. Ezkerkada bikaina Galartzarena. Bueltatu Tolosak. Sotamanoz eta ez du asmatu Pampik. Partida asko gogortu zen, eta ondorengo tanto hau ere, gorrien 15. hain zuzen, oso gogorra izan zen. Galartza galdutakoa, baina merezi du ikustea. Begira, atzelariak nor baino nor gehiago, eur batean, Tolosa eta Galartza, Galartza eta Tolosa, eta tartean jokoa erabat nahasita ere ibili zen, eta hemen Pampik erakutsi zuen, ongi prestatuta zegoela, eta ibilian ere etzen edozein moduz moldatu. Begira, hor Tolosak ederki baztertutako pilota, eutxi Galartzak ezkerra zuen. Bai, elegantia, gainetik gaina postura elegantia. Atzelari ikusgarria zen benetan Galartza, eta bi hauek, Pampi, nik behintzat ezagutu ditudan bi atzelaririk onenetakoak. Antion Maiz, Eloki, gaur egungo Zabaleta ere bai, baina atzelari ikaragarriak diak. Oso onak eta placer batzen horiekin jokatzea, eta guain beti izan dira atzelari onak, eta guain ikusten ditut atzelari onak, baina horiekin fin jokatzea, Talda Zabal biharrenak, eta horiek gusturati hitz eginen horiekin. Haiek leku egiten zuten, eta errematatzaile hori aukera onak sortzen zizkizueten. Tantoa ez da oraindik bukatu, eta oraindik ez da jokoa nahasi, baina ikusiko duzuen nola nahasiko den. Alustiza, segurarrak bien tartera bizi moztu, Jaso Pampik larri, Ormabikoa, Jaso Pampik. Korredore bat, bi botariten noike. Tolosa eskuinez lanean. Galartza, aurretik eskuko arazoak izanak zituen, Ladis Galartzak, eta final honetan ere, azkenean eskuina xeatu egintzitzaion Baraibartarrari. Baina lana gotik egin da aurretik. Pampi pilotaren bila, ezkerra irea luze, Jaso Alustizak. Bolea Pampik. Zuen bion arteko partidak ere beti politak izaten ziren. Zu erasoan eta Alustiza defentsa hundiko mutiko. Bai, ziarria eta gainaz mutiko hona zen, da ongi eitzen ginen, baina berari tantoa sartzeko. Eta, bueno, gustura, ni torero gisa eta bera dena jaso, eta azkenean batzutan ni bestean ura, tanto, bai, Martin, zaila zen, berari idaztia. Tanto honetan, 80 pilotaka da, jo zituzten. Luzea eta nekagarria izan zen benetan. Hemen txena hasiko da. Begira ze pilota eraman duen hor Pampik, zabaletik. Gero atzelari lanetan hasi behar, hor Sotamanoz ongi moldatu zen. Oso ongi. Ladisek atzera. Hori ere Jaso azkaindarrak. Eta Josean. Begira.
nola moldatu zen aurrelari lanetan ere. Bakoitza bere lekura. Pilota zaila askoa eraman zuen Amezketarrak. Aurrelari lanetan aritu ondoren. Hau ere jaso. Alustiza Galartzari utzi. Baraibartarrak berriz ere 8 terdira eraman Tolosak. Eutsi Pampik eta bildu. Jaso pilota gaiztoa, Ladisek. Tolosaren eskuinka da. Karga badu pilota horrek, eraman Ladisek hori ere. Oso tanto nekagarria, oso nekagarria. Tolosa eskuinez. Laster bukatuko da tantoa, hortxe hain justu ere. Lan asko duen eta azkenean Galartza galdu zuen. Hala eta guztiz, 80 pilotaka da jo zituzten 3 minutu eta 59 segundoan, alegia. Airez gutxiago sartzen zineten Pampi, baina pilota haiek ibiltzen ziren, Bai, azpitik. 3 segundoz azpitik, pilotakada batetik besterako tartea, batez beste, 3 segundoz azpitik. Bai, zien azpitik ibiltzen zien pilotak, astun batzuk, baina bazuten errespetua, sekulako errespetua, eta berritze jaten behar banu, etzinen hankak ongi pausatuta ez zintu, etzinen sartzena. Oainko gero ezautu ditut pilota, oainko pilotak, eta beste zerbatia, hauek zien astunak, eta... Gaurkoak teknikoki manejatuz gero askoz ere eskerrobekoago. Bai, eta bizia bote bizio eta sartzeko ere bai, eta unika ongi erabiltzen baduzu, guain ez da erresa, baina alaike pilotoiek, hauek die finalakoak, ogoitzen zebaze Zarauzko zinema pilota lekuan aizen ginenean, arek pilotarek etzuen metroa bat bote. Ikus dezagun partida, bukaera da arte. Oso zaila bueltatu du orain Galartzak, eta txapara, Pampi. Pilota munduko gehienak biltzen direlako, pilotari izandakoak danak, ezta? Finalak otzen diela, jendea, beste ematak goten ez dena jende asko, ez? Final batek ustea, dena egozatzen zaigu, eta horregatik jende asko biltzen da, finaletan. Larri zen, Pampiren ezkerka da hori goiko koltsoian, baina sartu eginda fronti zen, tantoak aurrera, darrai beraz. Galartza eskuinez. Tolosa orain. Partidu ederra ikusten ari gara. Hasiera batetan bazirudien 14 eta 5 diferentzia hori erabakikorra izan zitekeela, baina ez da hala gertatzen ari. 14 eta 5-etik 12 eta 14 ere igaro baitira pilotariak, eta orain 17 eta 13. Edo beto esan 13 eta 17. Azkeneko tantoa urdinek egina baita, Alustizak eta Galartzak. Oso atzera, rebotera joanen da, rebotea, bueltatzea ia ezinezkoa da. Errebotetik atera ondoren saiatu da, baina hori oso zaila da. 18 eta 13. Partidua 22, guztu iritsi da. Motz 10 gelditu zitzaion pilota da horretara Galartza. Sartu du, zoko hortara pilota Galartzak, Martin Alustizarentzat aukera, dejada eta tanto. Gerriko gorriz Ladutxe eta Tolosa ditugula, Gerriko eta Lastiko urdinez Alustiza eta Galartza. Sakearekin Martin Alustiza. Atzelari entzat lana berriz ere. Partiduan zehar gehienetan gertatu den bezala.
Tolosa lehena, Eskuinez. Ezkerra sartu beharko Galartza hirugarrenak. Atzera Josean Tolosak. Hortxe du aukera Martina Luzizak, erdi huts eginez. Lanak eman dizkio Pampiri. Ezkerrez oso ongi atera du, pilota komplikatu hori Galartza. Bildu nahian Tolosa. Gainera etorri zaio pilota Galartzari. Atzera Martinek, Pampiren ezker aire hori jasoz. Hortze du aukera Alustizak. Denak ere nekatuta ditugu. Tolosak orain, Zabalera ies egin dio pilotak eta tanto. Zerbait espeziala behar da. Bai, zaila da. Zengatik gazteko oso polik etortzen die, baina gero ja 13-14 urtekin esku pixko bat mindu zaiola eta, bueno, kamiatzen die ez. Nik uste, sufretxo ere desentin behar dela. Tanto berri bat, jokoan 19-14 markagailuan Tolosak jo du atzera, pilota zaila zen Galartzarentzat bueltatu, Pampik Josean utzi, Amezketarrak atzera, 19-14 Ladutz eta Tolosa aurretik. Oso ederki altxatu Eskuinez segurako horrelariak, Martin Alustizak. Ederki, oso ederki ari da Tolosa, lan asko egiten. Orain ongiegi gozatu espaldin badu ere. Josean Tolosa, Eskuinez. Galartza ezkerrez. Oso ongi bildu. Oso ongi eta pilota komplikatua zen Galartzarentzat. Tolosak jo ondoren, orain Pampi gantxoa. Defenditu beharrean Martin, aukera berriz ere azkaingoarentzat. Ezkerrez atzera Goitik. Hemen dator korrik Aladiz Galartza, Eskuinez bueltatu egin du. Baina pilota garbia utzi Pampirentzat eta honek aprobetxatu. 20 eta 14 partidua 22, Ladutz sakearekin. Galartzak Eskuinez bueltatu. Atzera Pampik. Ordu eta 24 minutu partidu hasi denetik. Ordu bata eta 8. Partidu oso luzea, gogorra eta ederra. Ezker gantxoa orain Alustizak, airez bueltatu Pampik. Atzera berriz ere Martinek. Pilota zaila, arrimatua, ongi atera du Tolosak ezkerrez, utzi, baina errex ailegatu Pampi. Eta nasi eginda Martin, dejada egina jotezuen edo, iduitu zain neri, baina behaz tartean gelditu zaio pilota. Bai, txokoan osten hasi da eta zutan bertan gelditu zaio pilota. Arriskatzen ez da, guain irazen zaila dau. Pampik atera du bere azkeneko sakea, tanto izan diteke, eta tantoa. Txapeldunak Ladutz eta Tolosa.